Kaixo, arratsaldeon. Buruz denaz, ondarrutarra, da Motrikun bizina, jundan 20 urtin. Ni Motrikun gusta bizinaz, eta nahiko neuke, Motrikure etorten izan guztik, neu bizina zemoron gustua bizitxi. Kultura, hizkuntza, talde desberdinetako jentia. Horretarako, lantalde bat antolatu dugu, enda, ilan, 24an, Arratsaldeko 7 herrietan, Xabiel Kulturetxean batuko ga, bilera baten. Etorri zaren lekutik, etorria. Bai, eskualerritxik, bai kanputik, ero betako, bertako mutrikuarrape bai, konbidaten dau, ilan, 24an, Xabiel Kulturetxean, Arratsaldeko 7 herrietan, etortea. Danon hartin etxeko, Mutriku, Mutriku arrantzako. Kanpokuk, etorretxakuk eta bertan jaixotakuk. Mutriku, Mutriku arrantzako.